2004ko urriaren 22an abiatu hauen Goiena Komunikazio taldiak Elgetako Goibeko Euskaltzalen topagunearekin elkarlanean danbaka musikaleiaketa. Estilo eta formazio askotariko 20 talde eta bakarlarik hartu hauien parte lehen aldi hartan. Urrengo urteko urtarrilaren 10an jokatu zan finala, eta Oñatiko Xaren Stoner eta Potenkin taldiak eta Arrasateko eta Badinoko kidez osatutako mute taldiak osatu hauen finalisten hirukotia. Oñatiko Xaren Stoner taldia izan zan epaimaikideen iritzi zonena, eta eurentzako izan zan Shot Estudioan diskoa grabatzeko sarixa. Publikoaren botuen bidez barrez, Arrasatekoen bozkada taldia izan zan publiko sariaren irabazlia. Espaloian jokatu zan lehen aldia, eta baitxa ondoren etorri zien hirurape. 2004an borbor euen Elgetako antzokisa, kultura ekitaldi asko egiten zienan, horrein artean danbaka musikaleiaketa. Danbaka musikaleiaketa esatian, ze oroitzapen edo sentimentu datorkitzue burura? Lehenengo gauzia normalan moduran ikuste dut nostalgia, etortzen dela burura. Nostalgia batzenean beti pentsatzen du garai, pasoteko garaixiak hobia diala, ez? Eta gero postasuna eta nostalgia. Nik gogoratzen duten hasierako sensazio horrek eta, eskaini sostenian epaimaikide izatia, kriston ilusioa alde batetik, gogua, eta bai beste alde batetik errespetu pixkat, ze karo, Goiena, goite be orduan, horrek ekarriko zeban zabalkundia eta guztia, errespetu pixka bai, baina ilusioa eta gogua, bai. 2004ko urriaren 22an izan zan lehen kontzertua. Taularen gainean Oñatiko Amonade eta Potenkin taldiak eta Arrasateko eta Badinoko kideekin osatutako enbutet. Inigo, bertan zeinazu kontzertu horretan? Egizia da duen botu, ez dakot oso garbi, ze kontzertu ikusinen, ze ikusinen telebistan, zer etorri nintzen ikustera, atzenean denbora asko pasau da, gero gainontzeko edizioak jarraitu nituen, lagunako taldiak, laguna joten egin taldiak egon zidan taula gainean, gainontzeko edizioetan, orduan dago apurat mix raro badakot zer noiz pasau zen. Suposatzen dut, hemen egongo nitzela, edo hemen ez bazan urri nitzen egongo. Seguru ez, eta zunagore, Iker Barandiaranekin, Iban Arantzabalekin, Iñaki Bengoarekin eta Jul Bolinagarekin batera osatu zeuen epaimaile taldia. Egun gogorra izan zen, lehenengo hori? Ez, egun gogorra ez. Izan zen, urduritasun puntu hori pixkat, komentu duten agaitxik, dakaselako lehengo lehiaketa, komunikabideak potentia zela, jende pila zegoan danak danbakari begira lehenengo diseinua. Ez gogorra izan zen, pixkat epaimaikideak ezagutu, pixkat komentau ze parametro edo ze gauzatzuk ikukusitxugun kontuan, gero bakoitzak kizeban kontuan berari pentsa jakona, baina gogorra ez, oso politxa izan zen. Ados, eta hurrengo emanaldixetatik ze oroitzapen dituzu? Erronka zaila izan zen, orokorrian zuretako epaimaikide jardutia? Erronka bai izan zen, ze, klaro, azkenean 20 talde ziren, eta hori ez, orduan guk ez daukaun mediorik bez grabazioetarako, eta, pixka zen, momentuan entzuten genduana, juna puntiak hartzen, gauzatxoak gogoratzen, bakoitzak bere parametroak betetzen eta nola ikusten zeben arlo desberdinetan, estenan presentzia, instrumentuen zela jotzen zituzten, estiluak, zela konektatzen zeben publikoakin, eta repertorixua eta pixkat kontzeptu horiek, eta jun genduan hoberen memorizatzen eta gordetzen informazio hori. Uneri zailenak akaso nagore finalistak adostea, ezta? Eta ondoren irabazli aukeratzi ere bai? Bakoitzak zeukan gure kriterioa, eta azkenian daron artean baitzen zen debate tertulia bat bezala. Eta, gauza batzutan koinziditzen genduan, beste gauza batzutan ez. Eta, ez eguanean punto adostasunik, azkenian bosketara juten ginen, eta hori izan zen bidea. Askotariko musika estiluak entzuteko aukeri izan zen, Debogoienian garai hartan euen musika arrobiaren erakusle danbaka. Bigarren kontzertuan izan zineten Sharon Stonerrekoak eta baitxa finalian be, argazkitxo hau erakusten modautzute Inigo, zer datorkizu burura?
Akordaien naizena urduri neuela, zati katzenean ja finala zan, eukieben oi hartzunak, ez? Lehiaketa katzenean jentia finalari buruz berbaiten ebien, herrixan behar jentia galdeketa batzun, finala zen moduz, eta gainera taula gainean gauzen gure lagunak zian talde batekin, potenkinekin. Eta urduritasuna, eta ero berriro postasuna gogora ez den doz. Atzenean garai oso politia akorde bera iten doz. Finalerako txartel bat emunutza zuen Sharon Stone Reina gore, erabaki samurra izan zala, dozue akorduan? Bueno, azkenian oso lantza zeren, hiru finalistak maila oso politxa, altua erakutsi zeben, eta horregon ez ginen ados jarri hasiera baten, baina gero pixkanaka gauza komentatzen, eta gero bozketa bidez, hola zierten zen, eta oso gustora gisa zen, edozein irten dabe, maila izugarri politxa izan zen, instrumentu aldetik eta bai vokalistak bebai, oso maila altua eta politxa, eta irabazliekin oso gustora, bai. Eta Inigo, sari nagusisa eskuratu zabien, hau da Arrasateko Xote estudixuan diskuak grabatzia, eta hala, grabatu zabien 2005an 3000 izenekua. Estimatutako sarixe izan zen? Ze oroitzapen dituzu grabaketei dagokizunez? Oroitzapenak ona dira, izisa 20 urte pasau dira, eta lehen atzenian disko bat grabatzeko edo estuxo batera juteko aukera gutxi du, aukerak desberdinak zian. Zan giro bat, digamos, profesionalagoa edo beti igual joan behar zinen disketxe batetik edo atzenean ekonomikoki bebaietzan gaur egun bezalako merkio aksesiblia. Eta ez da gutxi gure etxian grabatzeko aukera, horrenbeste aukerarik ez zeuden. Ordan guretako lujo bat esan zen. Musutruk, estuxo batera fatea diskoa grabatza esan zen opari bat. Gainera nik gogoratze dutenatik fan ginen inolako limitazio barik, ez egun, ez ordu, ez dakotzue 5 egun grabatzeko, zatik presupuestua amaitu egin behar da, orduan, fan ginen lasai egin ginen lana, eta resulta hor da, lehenengo diskua bertan eta aragen, da oso pozik. Eta Inigo, sarixaz gainera, ze mondotzue zuei danbakak? Zertan lagundu dotzue danbakak zuen ibilibidean gero? Nik uste dut, talde bat azten danean, apurat despunta iteko edo apurat beste talde danetatik lepua atarateko olako aukerako nadeala. Batzenan lehiaketara presentau eta behintzet ikasi, taula gainean apura defenditzen zure musikia, eta gura edo kompetitibidade puntu horrekin, garai berdinean presentau ginen behai Bilbo irira eta beste konkurso batzuta, eta nik uste aukera hona izan dela talde hasi berri izan dako lehiaketa bat presentau, eta batzenean kontzertua joteko beste aukera bat. Eta lehiaketa da bai danbaka, baina musika arrobixaren erakusleio ona izen zan. Zuentzako behala izen zan, talde asko deskubritu zen itxusten? Gisa zan, nik hemen Bailarako eta ingurutako talde desente ezagutu nitsuan momentu horretan. Ze, ez euken bez, igual lainbeste leku jotzeko, edo zian jain ezagunak, eta izan zen oso aukera politxa, talde berrixak eta desberdinak ezagutzeko, bai bakarlarixak eta baitxa taldiak bai. Niretako igual kuriosu izan zen, momentu hortan gu gauzen oso, igual bai ez dakit edadiatik, edo oso enfokauta talde mugimendura, ez beti taldiak, eta erapendean ikusi den taldetatik aparte bauela beste musikari batzuk, eta ula gainera bakarrik igote zela jotera, eta pentsa izakun hori, la hostia, pertsona batek eukitea baloria eta ula gainera bakarrik igo, eta bera bestiak gitarra batekin jotea, holako inozentia ginen, ez? Ausarta izan. Ausarta, bai, eta orduan, pentsa izakun hori, bai, oso kuriosua eta oso indartsua pentsa izakun.
Bosgarren aldixa edo edizioa abiatzeko atarixan, animatuko zenintuzkete musikarixak parte hartzera? Bai, dudabarik. Erakusleioa da oso ederra, potentia, eta gaur egun gainera zelan aldatu diran gauzak, bai promo aldetik, sare sozial aldetik, dana dala oso euskorra ez, eta azkar pasatzen dian gauzak sare sozialetan eta musika industrian eta orokorrian, nik uste dela erakusleio bat oso interesgarrixa, eta horrek emoten dutzula taldiari ibilbidean gauzak gehiago lortzeko, bai zirkuituak edo bai beste proiektu batzuk lortzeko edo kontaktuak lortzeko, zure taldean ibilbidean lehiaketa baten parte hartu eta irabazi badozu kurrikulum horretan hor geratzea petotzejata oso interesgarrixa eta aukera ezin hobia da. Aukeri hor dau eta aukerak hartzeko dira. Así que talde hasi berriak edo gura hoinak apur bat promozionet jauran burua, aukera ezin hobia. Eta zuek oraingoan modu batera edo bestera badabe parte hartzeko asmorik badozue? Ni neuk ez, momentu honetan ez. Honetan paso. Nik parte hartzera ez, ikustera bai. Ikustera bai, hori da, ikusi. Parte hartuko dugu, aldo unian agendak lagatzen da benian ikustera juten. Eta parte hartze ez, inguruan badazkagoela gaztetxoak eta ingo duguna da bultzatu pixkat eta animatzen dira, baina